Gabon eta ongi etorri Euskal Telebistara muturra itxatxirik zaudeten gure fans eta jarraitzaile guzti-guztioi. Zer mauzarete? Gora bihotzak baina hasi baino lehen. Azuren txiki bat eman nahiko genuke ze atzoko saio ez genuen behar bezala amaitu ahal izan. Antza seinalea joan egin zen, atzo satelitea ikusten denez kiskun kaskun ibili zen. Kunda etorri. Eta horregatik gure barkamenak eta gure desenkusa zintzoenak. Eta gaina eske momentuik onenian izan zan. Horne honi, Ibonekin eta zein ionik irabazi. Eman egin zion. Eskubigantzua, ezkerrantzua ezin izan. Minak Ibon larrinagari. Eta muso handi bat, Ibon, eskerrik asko tortzeatik, bakit irabazi nizula, ez ezerre pasatzen, eta hori barkau da, noi? Eta honekin atzokoa bukatu. Ez, ikusi nebali mazio, eman egon paliza, nahi eranen ikusi da ikestu. Baita ere. Eta honekin ja atzokoa bukatu dugu, eta hasiko dugu aurkoa. Gabon! Baita zu ere. Aste bukaera gero eta gertuago daukagu, gaur Santana eguna, eta astebururako egin dugu. San Joaquin. San Joaquin. Daukagu astebururako plan txeki bat, nogal bezek eta bero. Osea que... Egin dugu biok plan bat astebururako. Osea que... Ai, egila plan hain dau. Plan hain dau, barkatu ez, kaso egiten nahi zean nahi. Plan hain dau. Bideok baz. Asteburu pasa. Ez. Ni motxila ja hemen. Asteburu. Nik ere karri dut. Ekarri aldezu. Bai. Gauza bat eta beste, sartzen hasi naiz gauzak. Maleta barruan, gero beste maleta bat ere hartu dut eta... Noa zuaz horrekin, Julen? Asteburu pasa. Bada ezpada esan dut, hau ere bai eta beste ere eta bada ezpada. Baina hemen zakarri zuketu, hemen hori aritze sartzezako hemen? Bai. Maletan sartzezako? Ez, ja, beteta dago. Aritzek sartu beharko balua, aurretik abisatu beharko zeniak eta ja, ez da... A ber, nahikoa zalda honekin. Nik astebete pasako nuke horrekin. Astebete motxila honekin? Astebete? Etxetik kanpora? Etxetik kanpo. Oporretan bai. A ber. Oporretan motxila batekin bai. Tartze falta zaizu bak edo jo. Oporretan kulerorik ere ez da behar. Oporretan venga. Hartu pare bat kulero bezapian, eta txak, aioen! Baina honintzak esan du, bai, ahor. Honintzak esan du kulerorik ere ez dela. Oporretan ez da behar, ez zileko plantxa, ez ezer. Hombre, ez que puntuan bestela dana nabaritoitea. Guretzako gora bihotzak, eta zuentzako ere ala izan bedi, oporretan egoten. Gora bihotzak eta bera kuleroak. Hartu maleta banan, eskamotilok, jokin zuretzako, eta galartan eta motxilak. Eta alfombra gorritik aztezagon gaurko oporraldia. Gaurko oporraldia. Honintza doa, nora? New York. New Yorkera. Maletako eskortza mara, jokinzu. Goodbye, baby. Senegalera, maletarekin eta... Alkandororekin eta Iker berriz. City, that's... Hori jon. Zirkua. Hori data. Eta... Zer? Ez, usaitzen zehose. Konbidatuak botatu gaur kolonia oso goxoa. Bai, baino ez, beste usai bada hola, erre usaia bezala. Zuan usaia. Zein, erduzu bizit jokoa, gaurko gomiak errea, sua, ze gaur sua dator. Ez zitzaigun bere abizena osorik abizen. Abizena du enparantza. Irabazi arteko protagonista, bai ez da. Ba, sua enparantza dator gaur usai goxo-goxoarekin. Arekin batera, esango dugu gaur ere, Gora bihotzak! Beraz, gora! Gaur Senegaldik jokin aierre garai. Gabon. Aldiz New Yorketik honintzen baita. Gabon, good night. Eta hori jotik Iker Garatza. Gabon. Gutxi asko. Gabon. Zestu batik miren nogal, ez? Ale! Eta zu nundik etorri zea, leku desberdinetan zadeunero. Gaur nundik etorri zea. Etxerik Tolosatik etorri. Eta Tolosatik, Julen Telleria! Horno, tirako. Horain jauzeriak urte guztiak. Bueno, eta balakizu askotan uda prestatzen daztega, eta beti egia betzatzen kanpoa jutia, ez da, kanpoa. Beti kanpoan. Oporra kanpoan, parranda kanpoan. Ez? Udan, Euskal Herrian gehatzia dakau. Bakizu ez zeinekin. Aukerarik onena hori da? Nerea Mazo, Ander, Elordu eta Arrillakin. Nerea Mazo daukagu Gorli zen, eta Arrilla eta Ander Elordui Elizondon. Nerea, zer modu zabiltza? Gaur paella jan aldezu edo gaur beste zerbait ekarri egozu? Gabon, bikote, gaur sorpresa asko ekarriko ditut, esan didatelako,
esuzko zerbait egongo dela gero, eta ez da zezena, baina zerbait egongo dela. Eta ni dana urduri. Baina, bueno, nire kontuak aparte, Gorlizen gaude, gaur Santiagoak amaitzen direlako tamales, oso jai handiak izaten dira, hemen inguruko jende asko etortzen da, orain nahi zuzen ere bertxotan daude Elizako plazan, egunean zehar hainbat ekintza egon dira, umeekin aritu gara jolas, txoro batzuk egiten, eta gero kuadria guztiak igoko dira, ambiente polita egongo da, zerbait erreko duten, isuzko kontu horrekin agor bueltaka, ez dakit nik, alde egingo dudan, edo... Bueno, urduri. Eta ez, gaur ezin izan dute zer jan, baina, bueno, beti zin da xabela ala izan. Agurtu nahi duzu konexio hau zure atzekoak bezala bersotan ere, Ez, beitu ez, Beñat Gaztelu mendi dago hemen nire bertso irakaslea izandakoa, baina enun jarraitu bertxotan. Nerea, gerora komisenez bertso txiki bat prestatu zazu? Bukaeratxo bat, besterik ez. Bukaera bat. La. Pentsatuko dut. Zuarekin zer ikusi dakan zerbait. Nahiagoz beatboxa. Zuarekin zer ikusi dakan zerbait. Gerrik asko Nerea, gero arte, aio. Venga, zuarekin. Agur Nerea. Bira, gaur deitu zioten Elizondotik, onintzari, bersotan bertara joateko, eta Santzien ezingo duze biozak altxatu behar ditute Euskal Herrian barna. Eske, baina gu hor gaude. Hori data? Elizondon, gaur, zakuak bizkarrean hartuta, arat eta unat ibili beharko dute bertaratzen diren ausartenek. Ander elordui eta Harria bosgarrena, balda ausartik momentu ondan zuen inguruan. Bueno, hemen ikusten duzuen moduen jente animatzen hasia, gu eskara bertxotan jarriko. Guk ez tegogun eran moduen zuzko zezeni, baina Elizondon gara Santigetako Ekuatorean. Bestak, asteleran hasi, eta hortzilir arte, izango direlako, gero gauean, Olaia Intzi arte, Trikidan, Zerromeri taldea. Bueno, orduen, ambientetxue badau. Alan dade, hemen Nafarrak, errikiroletan, beti izen dire ezagunak, Harria? Bai, hemen gaina Nafarroko iparralde honetan, bastan da Malerreka baiaratan, aizkolari haundiek izen di hemen, Larretxea etarrak, Midel Mindegia haundia, gero Ramon Latasa oandik eta zaharragoa, hemen bizitzan azkeneko urtia gaina, eta, bueno, aizkolari latzak, eta hemen gu askotan etortze ginean aizkora herri txiki haueta, eta beti ondo tratatu izen geha, eta afizia handia da hemen. Eskolari moduen zube etorri zaur, duen zutzako, beti etxera bueltatzea moduen, gutzako lehenengo aldie, eta lehenengo aldie bezakuan, gure bi partaideak, gaurkoan mutiek hasiko gara, beraz txalo bat, Omar eta Inigontzat. Omar eta Inigo. Aurrera Omar eta Inigo. Beste zer egiten hasi horretik. Bueno, bestak astelenean hasi, eta, bueno, Omar, zuetzara eriozendokoa, zu bai, festa asko bota dozu hemen. Bai, sobera. Baina noiz bat ibilizara sakuan? Ez. Espero zen un plaza honetan sakuan ibiltzea? Ez. Bueno, bakizue, beti estreñakoz, baina beti errekorrak apurtu nahian, egoratko atze horrenterin, neskak errekorra apurtu zabela, mutiena hain joan zanarin, non ikusi bezken honin. Handabe gu prest gara kronometroagaz. Eta Omar, zugatuko dozu lekoa, beraz, jarri hemen, laster mutil dantzak eta dana, hartu lekoa, Omar. Ander, errekorra 26 segundutan dago, ez da? Bai. Marka 26 segundu. Oje bien, Hori da, errekorra 26 segundu eta zemat milesimo. Hogeita iruz, zentezima. 26, 23, klar. Zerako buru edeko nahiak beti milesimara. Bale, guk kronometroa prest. Hau zein deu? Omar. Haupa, Omar. Hori, zuk irabazi metroak. Iru, bi, bat, denbora! Venga, Omar! Gogotxo hasia, Azkar gai. Olantza argi eta garbi dauta Omarrek. Buelta, Omar. Kontuz Omarrekin, Tipitapa. 8 segundos. Epa. Tipitapa. Ai, kontuz Omar. Omar. Aguanta, Venga, aguanta. Ojo, Omar, 26, 23, esan dago, Eta, denbora, zinbat? 28 eta 69. Hogeita marretik, bera. Marka polido. Oso, Omar. Arras estuke dabil. ¿Qué tal? Ondo. Go. Bueno, Omar primeran. Oina ustea. Inigo hartu zuelekuen. Oida. Ea plaza kalimotxoga sartu zen, askarratzen duzen moduen, ara sakuegaz. Oite, gola. Hogeita marretik gora, bere ikusten duzu zure burue. Ez. Venga. Gora bera. Venga. Venga, Inigo, jatzen dekatu gata. Zingi Eske, Venga. urduri gaude, ben. Bi, bat, venga. Venga.
Venga, Iñigo! Hankaluxia dazkai. Kontu Iñigokin. Kontu Iñigo! Ez da heroi, ikusi elegante. Etxa, kontu. Elegante. Jode, zakua. Bere bizkarrean, bere bakarri jarri. Venga. Alare ondo, David? Bueno, meritu edeko, berroikioko zakua berak bakarrik jarri da. Iñigo. Oye, eta ondo gueta 2 segundo, venga. Iñigo. Haupa, Iñigo! Pausoa moztu pixka bat, ba ez badaka esan du. Ez dena zakua. Baina ikusen ez, heroin da, eta jaikin. Venga, oideketa, venga. Venga, Iñigo, azten luzea, ozondo! Denbora! Oideketa. Ondo, meritu haukak, Nik beste aukera bat emago nioke. 35 segundo indegalare. Ondo zauz. Segundo. Bueno, ez da marka txarra landa de. Segundo zauz. Gente asko hori da. Ez da kitxe mat adiz jauzizaren plazan, sako gaz gaur bai, baina ondo. Ai, penatan jau da. Guk jarraituko dugu neskan bile, eta badakizu herrikirolak beti. Beti, gaur Elizondo, eskerrik asko, Ander Arria eta kompainia. Bai, primeran indeztu. Aio, mutila. Bueno, bideiatzea asko gustatzen zaigu, baina guri oporra zitzaitea, ez gehiago. Guk ez dezkago guten oporrak, zuek ez, sentitzez? Euskago oporrak udan. Udan. Oporrak, eske udan gaude. Urtean zehar. Udan gaude, eguraldiak ez digu laguntzen, baina udan gaude. Eta... Kanpotik jende asko etortzea, lota. Lota. Lo ondo, presko egitea, bai. Jendeak behar dulako, manta gainean dula loin, da orduan etortzen dira. A ber, karskire ez gaude, bakarrikan eguzki pixka gehiago. Baina, bueno, oporrai buruz egiala, ez... Merkiak ateatze baia, oindik eta gehiago gustatzen. Bueno, edo, segun, ze jende batek nahiago izaten du oporretan... Aizu barkau, jendia askotan etortzea esan ez, Sri Lankan egon naiz, eta ze ondoango etxola bat, ez, merke, kristontzeak, bestia, ez, xo pixkatia. Zuek zena jo, merke bidaiatu, edo ato trapo, lujua. Trapo erabatekola. Antze bizikiko deten, horren arabera, ez? Bueno, merke bidaiatu daiteke, baina esperientzia kristona izan, eta gero kontrakoa. Kriston dirutza utzi eta hotel zulotikan ezateatzea. Ni resorten taldekoa eta ez nahi. Zen izan azure esperientziarik garestiena, Jokin? Garestiena, Kenia eta Tanzaniara safarian. Baina motxila bizkarra. Low cost merkeena? Hori joa. Ez, nik esango nuke Huelvara. Kotxe hartu eta, bai? Kotxe hartu eta Huelvara. Honintzak, nahiago gastatu, diru bat inbertitu, edo... Boladak izan. Kulerorik gabe ere pasaliteke oporaldion. Bai, duda gabe, ni joan da nago Londresera momentu oso zentratu gabe baten, maleta hutsarekin, eta ez da zer gertatzen. Joan da, etorri eta ibili. Baina, egia da prezioarena da boladak, eta gero segun zer egin behar duzun ze. Egoteko Tenerifen edo Lanzaroten, astebete hotel baten, egia esan, bezala joango hotel kutre batera. Egingo duzun bakarra bada hotelean egon, Hoxe esan behar niko nintzap. Azkenen, zenbat denbora daukazun da. Hilebete osoa bali mokozu, libre, sortzi urte ginen zenen bezala, eta hilebeteako bazoaz, o hilebete terdirako, bat diruare gutxi izaten da poltsikoan, eta guain berriz, aste bete txoa tarrapatzen bezu esatzen, venga, bain etorriko geha, eta afalde zaun ondo, bazkaldu ezan goxo, ez? Baina, gero askotan egiten dugu low cost horregazkinan, eta hor narkizurrean, da gero joana, eta... Bai. Baina hor nintza egon zara hotel batean horrela pulsera txo eta guzti? Behin. Eta, zemoz? Ez da bereziki gustatzen zaidan gauza bat, azkenean hotelera oso lotuta zaude. Ze esaten dizute lagunak ez, gero, ja total ordainuta dago, joango gara kanpora faltzera, eta gara arrastaka atara behar dituzu, eta niri astebete leku berdinean pixkat luze egiten zen. Nei hori dakat, Mexikoan jo juna dibidez, imaginatzen, resort batea juteko. Hori ze? Hortako igeldoko kanpina. Hori, ez? Eguraldiarena, bai, lo egingo duzu ondo mantata guzti, baina Mexikon dago bestelako. Zezuk, Jokin, diru bat gastatzekotan, oporretan orokorrean, zertan gastatuko zenuke zehazki? Lotarako tokian edo ostatuetan edo jateko? Nei, loiteko oeon bat gustatzen zait, baina gero gehiago gustatzen zait gastatzea jaten, hango kultura ezagutzen, hango jendeakin juntatzen, orduan, gehiago nahi dut hortan gastatu. Lo ingo dugu gero bueltan ondo etxean bestela. Camping edo glamping, esaten diote orain galartzen, zer? Kampinean ondo moldatzen naiz. Gainean, eosintokitan lo hartzen nuitakoa naiz. Bai, askotan,
hotelea, niko batzen, Sevilla grabatzea jute ginen Bostizarreko hotelean neote ginen, eta sekulako oia, ez da? Da ez du, haze hoi puska tokatu zaitena, gero izan jekitzea, eta kontuatzen zea hause da, okupatu zuna, bai, basterrean neontzela, eta... Hortaz egiten neon ginen, Bat, pareja batekin, norbaitekin, lagun batekin, norbaitekin login da, gehiago moitze ginela, bakarrik baino. Bai, bakarrik gutxila moitze gala, norbait onduan eukita baino. Pena ematen du, egin behar izateak ere, total, ez dugu desegin ere. Bai. Bueno, nintza, zue ontzea gure adituekin. Bai. Eta? Egon naiz oso adituekin, asko bideiatu duen jendearekin, batez ere, senarra itxasontzetan ere ibilitakoa delako. Eta, esan nahi dut, nola... Borondate oso etorri ziren elkarrizketara, hainbeste gauza kontatu zizkiguten eta hain ondo portatu ziren eta dena hain ondo egin zuten, ETV-ri eskatzen diogu, beraien ametsetako bidaia, Kanadako lakuetara itzuli nahi dute, ia publizitatea edo apur bat finantzatzen dugun bidaia hori. Ai ba! Hori esatera etorri nahiz gaur. Oso ondo, esan berriz. Kanadako lakuetara bidaia subentzionatu behar dugu. Emaztea Marije da, orain zenarraren izen esain ateratzen, baina arrietarrak. Eta Kanadako lakuak, eta jan egonda. Entzutekoa da kontatzen diguten guztian. Bakizu? Jarri bideoa eta jarri bidea bidaiarako. Marije eta Iñaki, ezile gaur esan baina, uden gauz da, nora joateko esperantzi deko zu udego izenien? Niri Benidorm guztetan jatazko. Ostatin noa jonga, Benidormeko ondoen dakitzu. Ongeu ez, bertan guizin nahi geu, eta segituen playa. Marije, esan da bider egon zari zue Benidormen? Bueno, diari pistekot. Ezagutzu eta aproximadamente uniek urte bideko zela joan gitzizaldean ingo espezetan dut, eta berrota zeideko zazik ekontu eta da, zardeko Benidorrek hainbeste guztete jatzuena? Bueno, Benidorrek nitopetatzen geuzi da, joanaz, latarrotera joanaz bestera, eta geuko behatzi ezkero, edo behatzi jeda gamarragan ez dago, harimeripez. En cambio, Benidorran, soa urte zukan pura, da plaizen egaleko zera pasilua, eta nada, tope. Oine esaten da, biejak low cost edo ingleseko izena ipinitzie bada, egazkin emerkia hau, estantzizek, etziek trukatute egiten deuz gentiek, zua normalion lan joaten zarienien zer zarie. Zua behibiltekoak edo behin joanezke bat odutuen. Gu, pensio kompleta guaz beti. Asko joten dia medio pension, baina, diferentziri bat beste goten. Basoaz, deskantzeta zoaz, baso sustantzien beti inbizu, jatekoan bizu, hain bizu, horien bizu, bestin bizu, ez da hau. Horren zuek, hotelera. Hotelera. Nik ez da gurean pixu beteuki, zaitzi bez. Arameti joan aratan, gero agarbitan nazitza, bierrin da, zera. Nik zure moduen pentstan. Oin zu pentseu, neuke ipintzen dutela maiganien mapi eta dirue nora buelteko zineke. Nora gure pasaunkeoin bakazinoetan. Nik intente dut honegaz inoze, udene laguatara, ude familiara. Laguatara, hasi Montrealen, eta kusigarri da. Marije, zuk lagunduko zankizo. Ez dakit, lagunduko baino. Lagundetza doin arte, baina horra ixe... Ino zintute dut. Eurtome Benidorrera bueltan. Eurtome Benidorrera bueltan. Bueno, gauza bat, zuek egon zarete Benidorren sekula? Ni ez. Ni ez. Baina Iñakirekin eta Marijerekin egon eta gero, gogoa sartzen zaizu joateko. Polita behar da, polita ez da. Ni umetan bai, umetan behin izan ginen gurasuakin. Bai, aste eta tarrapatuzun, aita kameiakin ibiltzen zanean. Ze gure oporrak izaten zean ordura arte, aitak deskarga nun utzi behartzun, han uste ginen zen, bai. Eta orduan, alako ondartzetan uste ginen, eta gero, pasako nahiz atxaldeko 6etan zuen bila, eta 6ak, 7 denokan, mata, biokan, eta arreba, markesinan zai ote ginen, bai, eta atea noiz etorriko, mobilik etxean, telefonik etxean, antxe, eta etorriko gaueko behatzitan. Behan dut zaten, da orduan, esan genion, oporretan nien behar dira, eta oporretan, oporrak, eta Benidorrean jun ginen. Eta oso ondo, atea gutzako, enguztik. Zai honberrik ez. Orain ere zema jende hariko den guri begira, Benidortik.
Jende pila bat, Euskaldun pila bat daude Benidorren, eta beretan, zeak esan zuen, Felitxu, Pizu Telebistakoa, Felitxuk esatezun, bueno, Benidorrea junda, ane, esaun, ane danak gehatzu, zu Pizu Telebistakoa, eta, bueno, bai, enkantada zera. Hartuta gaudegu pote bat, Benidorko batzokian, ze han ere, batzokian. Hombre, etxean bezala. Orduan, Jokin, zuk ekarrizki duzu bidaiatzeko proposamen batzuk. Bai, ze modu askotara bidaiatu daiteke, ez? Batzuk, diru gehiago inbertitzen dute, beste batzuk gutxiago, eta bakoitzak berea bilatzen du orduan. Zuek low cost bidaiak nolakoak egiten dituzuen? Low cost? Baina motxilartuta, depende nora zoazen low cost, edo depende nora noan hor dirua eta katxeko hotel batera. Gupein joan gara motxila ban hartuta, baina hegazkina joateko 700 euro eta bueltarako beste 700 euro ordainduta. Orduan, low ere ez dakit. Motxila bai, baina. Hipiarena egiten dugun guztiok dirua daukagu. Nik 40 urterekin ikasi dut furgonetan bidaiatzen, ez dite esateak notzarik ematen. Baina 30 urterekin erabaki nuen, niretzako komuna egongo den lekuetara joango naizela, naiz eta lurrean lo egin. Baina motxilarekin joaten den guztiak antzera ibiltzen dira, gero leku berdinetan topo egiten dugu denok. Furgonetan baitare oain askoz ikusio edo errexo edo ez dakit nola esan. Normalizatuago da, oza, leheno zango, eske dutxak, ez dakit zen, nahi beti igual izan zaitela, kanpinea joan. Baina gaur egun bai egila dela oso errex jutia kasula furgonetan, ze hilaleku guztietan dakazu kumun bat, dutxa bat, oza, eske furgoneta ja etxiak, dia. Nik Instagramen ikusten dut eta etxiak bihurtu, dia. Nogales, kost hori oso low ere ez da, zei, hori eske ez da low. 35.000 euro furgonetatxo bat, baina tira, nik interesatzen, Jokin. Proposamen txoak eta. Nik proposamen batzuk ekarri ditut. Adibidez, low cost bidaiekin hasteko, hemen inguruan zer daukagu? Portugal. Zenbat egon zarete Portugalen honezkero? Oporton adibidez. Ai, Oporto hori bai. Porto eta Lisboa, oso polita. Bada low cost bidai bat egiteko, iria proposa ez, motxila hartuta, autobusan jun daiteke mendik. Trenean ere. Eta hanera lo egin daiteke. Baita egazkinan ere, eta azken aldean nahiko merke dabiltza. Baina, bueno, han ere ez da garestia bizitza esan dezagun, laguntzen du. Egia da ere gastatzeko aukera badagola. Baina, Portugalera joan beharri gabere, Euskal Herrian gelditu gaitezke ez, badauzkagu, herri eta hiri zoragarriak, barnealdean, kanpoaldean, eta horietan ere, aizu, asko gastatu gabere, egon daitekez, lehen osan du, Igeldoko kanpinean donostiarra izan dare, oporrak egin daitezke, eta lujozko oporrak. Hori ez da Euskarria hori Salouen. Baina Salouen, Benidorren, esan duzuen, nik ez dakit hiri hauek zer daukaten. Nahiko low cost bidaiak dira askotan ez, apartamentu bat hartuko dugu, lauentzak apartamentu bat, 6 lagun sartuko gara, kriston juerga egingo dugu, eta gero diskoteketan, eta beste leku askotan joaten zaigu dirua. Hori belaunaldi batzua eta aizea, ez? Depende. Aizu, ni bai, Ibiza ez duzu esu deskubritu. Esaten nahi naiz, oindikan azarra berdu belaunaldi gora eta gora belaunaldiekin. Baina onintza. Etxe bat hartu eta 10 lagun sartzia etxe baten. Barkatu leno, gutxikitan jute ginen kotxean, 5 kotxe batian 7 oporretan. Ez dalako zer esaten. Hor, belaunaldiekin ere aldatu dira gauzak. Zeleno low cost gazteek bidaiatzen zuten, helduek badiru gehiagorekin biaje handiagoak, eta orain aldatu eginda kontua, Zorain, Instagramen posture horako ere diru asko uzten da. Eta hor badaude, beste nola baiteko elmugak esan dezagun. Gero eta gehiago bat badago, zeletibidea aprobatuta joaten ginen Zarauzko kanpinera Euskal Jaietan, edo Mendexako kanpinera Lekeitako antzaretan. Karibera. Epa, begira, hau da, low costaren Karibera. Egon eta beste kosta batzuk. Ez, hori, adibidez, hoteletik irten gabe, baino Kariberagoak, resort bat hartzen dugu, edo Nueva Yorkera, ez, viajea ez da merkea, geroan, bueno, moldatu ezak ez zuzura aurrakontuan ze gastatuko duzu, baina inbertsio egin behar da, hegazkin horiek ordaintzeko, alojamenduak ordaintzeko, ze Nueva Yorken kanpinez, ezin du, Juan. Eta gero eta gehiago entzuten daia, hegazkinak hartzearen movida hori ere, alegia, bai, dena birziklatzen dugu, dena kilometro zero, baina gero bidaiatzen dugu munduaren beste puntara, eta igual ez da. Baina munduaren beste puntara joan gabe, bidai luxuzkoak egin daitezke, Suitzara adibidez, Suitza merkea ez da, Suitza eta low cost esaldi berdinean ezin ditugu sartu. Orduan. Arrazoi guztiak azu. Eta Donostia etortzen dianak bezala. Guk Tolosan ikuste ditugu, Julen. Han dabiltzanak argazkik ateatzen Santa Maria Elizai, da, zer dabiltza hemen galduta, claro, zer gertatu da.
Donostin 3 egun indituztela, eta ordu ja kartera guztu intzaiela. Ordu ja, gero azten dia, bueno, eta aquí, por aquí, para ver más que hay, pues bueno, ya, Tolosa, Rubia, ya, Ortizia, Queso, Idiazabalda, ya. Tolosa da, Donostiako low cost. Bai, pixka bat, ja, trena hartutan muitzen, azten dia, kontuatzen dia, baga, bueno, ondo eta merke ere, jandu Turista asko baldak izun ondo den baitare. Donostira, eta Gorlizen. Gorlizen. Bilbotar asko Gorlizen daukau da. Etxia, hombre, Gorlizen. Eta Madrildar asko ere. Kaixo Nerea. Badaukazu pisorik zu Gorlizen, Nerea. Aizue, gauza bat. Bueno, ia, nik esango izut gauza bat. Zuen erronka hartuko dut eta bertso bat botako izuet. Usten baina zue. Eta gainera doa, bueno, asmatu behar duzue noretaz ari naizen, bale? Venga, banoa. Nire doinoa oso basikoa da, Venga, banoa. Ba, bat ideru. Obezu ez bazara, beragaz aurkitu, izketa izateak, 11 meritu, hitz egiten hasita ezin da gelditu, gure orkezlea data 30 y tantos ditu. Tomales! Tómalo! ¡Se polizenia! Bueno, 30 y tantos esan duen, no gale. Eta honekin, esan nahi zuet Gorlizen ambiente polita. Laizter susko zerbait egongo da, ez dakit. Baina non egon gara eguerdian umekin jolasean lasai, ikusi bideoa. Gaur Gorlizeko jaietan rally barregarriak egongo dira, baina ze ote da hori, ez dakit. Nik hemen jendea mozorratuta eta guzti ikusten dut, eta ez dakit ganberro egiak izango diren Gorlizekoak. Ozen ikustera. Bueno, rally humoristikoa dekogu, eta bueno, itzelezeko froga barregarriak egingo ditugu. Rally barregarrian aurkesteak puntuak ematen ditu, ez da derrigorrezkoa, baina puntuatzen du. Eta horri gara realia egitera, urte guztetan apuntatu garelako. Mozorrotuta puntuak irabasteko. Osea, mozorrotuta baldin mazatozte puntuak irabazten dituzue? Bai. Bai, lehenengo dia da, eta, bueno, oraindik ez dakit zer egin behar den, baina kontatu diate proba batzuk izango direla. Eta beste urteetan ze moduz aritu zarete? Ondo, oso ondo. Hau bai, arrotasuna, Bai. Egongo naiz zuei begira, gero gaizki biltzen bazarete, grabatuko dizuet hemen telebistan eta ridikulo egingo duzue, así que... Broma da. Niri esan diate oso proba zaila direla. Ume batzuk ekarri ditugu, laguntza egituko. Bueno, zaiak baino batzuk punteriakoak dira, beste batzuk harineketan ibiltzekoak, beste batzuk zorabiatzekoak. Orduan, urduritasunak asko jokatzen da horren kontra. 7-8 ditugu, gero segun zenbateko iraupena gazgoan zen, baten bate igual kentzen dugu, baina bueno, danatarik dau. Eta bat da, korrika joatea, eta neumatikoan globoak egongo dira, eta ipurdiagaz apurtu behar da, bez da orduan busti egiten dira. Gero ordeko gube bai, plater batzuk janariagaz, eta zila batzuk hor, begiak itzita joango dira, eta 3 plater egongo dira garbi, baina beste guztiak, dekie edo txokolate, edo tomate, edo nata, tolakoak. Orduan, jesarri behar dira, eta puntuatzen du ipurdi garbia duenak. Ederto, primeran pasatzen dugu, umek batez be, eta gero nagusi be bai, nahiko pike handia sortzen dugu gure artean. Eta gora Nerea bertsolari. Aizue, zeiru itze, bai, eskerrik asko Nerea, benetan, Esan du? Nei azkenengo jolasuri guztau zaik. Bueno, zuri. Esan du gure zuzendari Jaun Txit gorenak, egun batean, ipurdia tomatez eta nozila zikitzeko jolas hori egingo dugula. Berak egiten badu. Berak ere egingo dugula. Batez ere berak egin nahi duelako. Gomidatu dator. Bueno, nik gusto asko utziko jo gaur lekuak. Nik badakin nor datorren nik. Vale? Izar de la Hoz, zato. Kaixo. Hola, Izar. Izar de la Hoz da bere izen. Kaixo, Izar. Ez asmatu, zertan aritzen den lanean. Ba ez. Gabon ongi etorri, zer moduz Izar? Ondo. Artu zure tokia? Mi esker. Izar de la Hoz. Esan dugu Jokin zu ixilik, ze Jokinek ezagutzen. Ixilik. Ados. Mesedez, az naiteke ja pistak ematen ze ikaragarrizko pista dira. Baina lehenengo ez dugu esango zer. Vale, esan zerbait. Zer sugeritzen dugu. Esan zerbait. Zer esan nahi duzu honik? Nik uste dut gure zirkuko langilea dela. Ni ez da zuzena? Iker? Baina dantzaria izan daiteke. Izan daiteke, eta ez da. Nogales? Zer egiten duzu hemen zuk? Piskat, estorzi. A ber, zio zeateatzea joten. Zenbat urte dituzu, Izar? 89 naiz. Vale. Oie dia, 24. 24 dia. Vale, 24. Ja, etxerik zaitezke ja? Ez.
Gero seriko nahi, segi. Pistak, lehen da biziko entzun arretaz. Bere ofizioan, bere okibidean aritzeko, josten jakin behar da. Jostuna, ez. Josten jakin behar da. Erizaina, pratikantea. Praktikantea. Erizaina. Ez. Bigarren pista. Josten jakin behar da. Sekulako. Bai, derrigorrezkoa da, josten jakin. Bigarren pista. Modakin zer ikusia daka. Xo. A ber, miren, ezin da galdetu. Etzen gustatzen jolas hau. Ogibide honetan, oraindik ere oso gutxi dira emakumezkoak. Zirujau plastikoa. Bai, 24 urterekin. Ez. Zergaitik ez. Ez zio demorarik eman, orain Praktiketan egon daiteke. Oso gutxi dira emakumezkoak. Bai, oraindik ere. Ta! Dentista! Hau bai! Josten, gero bai, Baina dentista, sanatoriokoa. Emakumezko dentista. Sanatorioan lan nahiko. Sanatoriokoa, ez. Eta azken pista, sekulakoa. Gozatzen ari nahiz gaur. Bai, pistea. Aizeari esker ibiltzen da. Barkuan itezu lana. Barkuko, belak josten dut. Parapente, horregan globoan da biltzen, horretik globoa josten da. Itxasontzian. Izar! Jakin behar da. Zer jakin behar da? Hori, azafata. De vuelo? Onintzia! Hau, klientia ima jukatu. Ez que nerviosa jartzen hau zu. Onintzia, ez duaz batu! Mire, hombre. Tirapuk bota dure, doblea. Izar de lado zure lanbidea da. Ni Marinela eta Patroian. Marinela eta Patroian! Itxaso! Amaia Horrestillak, hain dotore jarri du gaur ere honintza eta zu hor, bueno, total. Garropak bultatu egin behar ditu, hombre. Ongi etorri, ura da, lasai ura da. Ura da, gaina botellakoa. Torri da Izar, hasiko gara Izarekin. Bai. Ongi etorri Izar modu. Ondo, oso ondo. Saltxan. Marinela zara eta marinela izateko josten jakin behar. Derrigorrezkoa. Bai? Derrigorrezkoa, klaro, imaginatu bela zati bat buskatzen dela. Edo arrantzan zaudela eta saria zatitu iten dela. Edo soka bat erditik zatitu eta elkartu inberditu zula. Derrigorrezkoa da josten jakitia. Eta bere lanbidera iritsiko gara, baina lehen da bizi. Hasiko gara ziratik. Izar jaio zen, 89. Bai. 89ko? Urtarriak 26. Urtarrilean. Ta martxoan, handik 1000 betetara, bere gurasoek esan zuten. Guazen, itxaso. Nola? Susana ez dakizen bat urtetan munduari bueltaka ibili zen familia. Bera! Ondarribikoa. Edo nungoak. Eta gurasoak irakasleak zian. Bai, pala putxita. Behitu zezarra garen. Bai. Kontatu izartuen historia, bizka. Ba, gure historia esan zen, nire aitan ametzakin hasi zen, eta beak nahizun mundu buelta man, nahizun erara, oza, igual globos, parapente, zuk esan desun bezala, edo submarino batian, eta azkenian, bueno, nire ama esautuzun Londresen, eta esan zuten, venga, ba, barko bat erosiko dugu, hasiko beha probatzen, da alaxe hasi zian, eta geho ni jaio nintzen, nahiko zuten, ez zutela, oza, nek alabati problemaik barkuan ezitzeko, ez, eta esan zuten, aurrea. Eta horrenengo trabezian eria izan zen, 2 hilabete nitula, Frantzira, eta orduan ja hasi zian pixka probatzen, konbibentzia baita ere ume batekin. Hala. Eta gero beste batekin. Eta gero nire anaia jaio zen. Eta hor ja esan zuten bitu, biak ondo moldatzea, guazen aurrera. Dan utzi genuen, etxiak, kotxia, lanak, dana, eta gurasoak esan zuten aurrera goaz, eta hori saiatu ginen mundu eguelta ematen. Eta hoen dela hilabete Pazifikotik etorri naiz. Pazifikoa gurutzatzetik. Egitan! Bai. Claro, baina, zuen txiki-txiki zinaten, periodikun da atretzen. Bai. Urte dazka. Horregatik ez dizugu aldetuko, eta zergatik ba Marinel, ez? Claro, a ber, nik duda asko eukin ditun, ze azkenian zuk lehen esan diazu, tatuaje asko dituzu, eta tatuaje mundotik ane bai nahi jun, ze diseinatzea aldia naiz baitare, baino, zanon horre hontzan nire temporada baten ekilanun sartu, eta zanon bitu. Diseinatzea gustatzait, baino gehiago gustatzait itxasua. Orduan hori ikasten bukatu, eta bain patrona da altura eta mekanika nabala ikasitut. Eta zara, gaur egun besteak beste, Donostia iria edo Ciudad San Sebastián itxasontziko patroia, aritzen zara, atzera eta aurrera? Bigarrena. Hori da. Bigarren patroia. Hori da. Osa, ni marinela naiz, eta geho patroiak berdunean nola deskantzoa nahi sartzen naiz. Bale. Zer ningo, guaindikan ez dut lortu titula guztiz, hortan nago. Lortzen. Praktikak. Lehen esan dezue, oaingoz emakume gutxi. Dela ez? Gero eta gehiago animatzen nahi geha,
Geozta gehiago bai, eta hortako baita ere erabiltzen naiz asko nire sare sozialak, Instagramen asko erakustet emakume baten bizitza itsasoan, ez? Konbibentzia, nola arrantza munduan ez gian oso ongi etorriak, eta hori dana saltzen nahi naiz, eta poliki-poliki adibidez, oain dela hilabete batzuk idatzezin Gijoneko neska batek izan zila, zure bideoi esker apuntatu naiz Marinen lateatzeko tipu. Bai, eta orduan horreke bai, laguntzo eta postu iteizu, ez? Eta zure lehenengo momentua esan zen unian, Marinel izan nahi dut, nola izan zen, nola hasi zinean, nola juntzinean, nola jo berda, nun ikasi laike? Bitua, ziren jo nun gurasoena esaten, klaro, nik banekin gurasoak esango zutela aurrera, ez? Baina beti dezu gauza raro hori, ez? Igual mutil bat dantzan o baletian sartzetan bezala o makillajean, ez? Beti dago eze... Eta gurasoak esan zeten mehan, guazen, hasiko gabeitzen, egon ginen behitzen Kadizen, Kanariasen, Bermeon, egon ginen leku pila batetan ikusten, eta azkena esan genuen, venga ba, hemen Blas de Leson pasaian hasiko nez ikasten da hor, nanaiakin batea. Anaiak eban, pillo? Batea eseitzen ginen, osea, munduan. Zer bat urteko aldia dakazu, 3 urte. 3 urte, bueno. Eta Donostian barna, zein azule lana gaur egun, Ciudad San Sebastián? Pixkat, de todo itedet. Dakau taberna bat, orduan baitaren naiz kamarera, geho goian, pixkat, klientia hilaguntzeiet sartzen, edo zer gauza baldin badao nire natortzeia, pixkat danetik, ez? Eta geho garbitu, maniobrak, puentia neon, zubian, esateana, dana manejatzen. Danetik, izan, nik nereatik behira, ni asko mareatzen naiz. Bai, asko mareatzen naiz. Marinel bat, mareatzea edo oitutezea? Beti? Beti? Benetan? Beti esan nahi du. Lurra ikutzezunean, bai, zure gorpuntza oituitea, eta handikan aste betea, 2 aste eta berriz eitxasoratzezean ian, gorpuntza oituin behar da, azkenian, ez? Baina ni adibidez, egunero, nahola barkuan, enaiz mareatzen. Oain, egote naiz hilabete lurrian, fijo, eta berriz barkura. Aurrenen gorduak, gorputzako oituin behar du. Egia da maite mini errazak zetela. Bai. Marinela korri biltzitu, portuz portu, hoteleria, da... Y tiro, porque me toca. Galdetu behar nizun zinen, bisitatu duzun tokirik edo porturik ederrena, edo porturik batean personarik. A ber, portu bat ez dago. Nik esate daula tramo bat, navegazio bat. Eta bat da, Amazona ibaian barrena sartu ginean. Sartu zinen? Bai, barko batian, eta geho bestean ikusteet Polinesia frantzesa. Osa, Polinesiaren eretzat izan da deskubrimentu bat. Avatar pelikula hori da, Polinesia. Egitan? Bai. Eta kuriosidadez, zenbat hizkuntza dazkizu? Bueno, ez. Txalopan gurasoak en euskera, zinozun, noski? Ja, baina gero igual leku baten demora asko pasadu, eta orduan ikasi dugu. Hori egia, Mallorcan egon ginen bizitzen 2 urte, eta ni Mallorquin zitzaiten nun, geho Brasilen baitare egon ginen urte bete brasileño zitzaiten nun, baina geho ohitura falta horrekin, nik ulertu ditut hizkuntzaiek, baina ohitura falta horrekin ja galdu indet. Baina, bai, etxean euskeraz, hori printzipala, geho gazteleraz, eta nire ama ingleseko andereñoa da, orduan inglesa. Bueno, batzu badia. Niko, bai. Zalantza, kapitar. Zezuk esan dezu, oitu itezeala ez, itxasora hueltan, gorputza oitu iten dela, baina lurrera hueltan, oitutzaltzea horren beste denbora herrialde, bidaiatuta leku finko baten bizitzea. Begitu, galdera osona da, ze, klaro, guk Atlantikoa gurutzatu genunean, esate zuten, lurrean mareatu ingo zaztera. Ke ba? Bueno, 13 egun pasa genitun Atlantikoa gurutzatzen, eta Brasilea iritsi ginean, danak xisko inda. Eta Pazifikoa gurutzatzen izan ziala 26 egun, iritsi ginean, eta ginean 2 egun, osea, 48 ordu, mareuakin. Bai. Karrik behar dugu berriz izar konbidatu bezala. Bai, konbidatu bezala karri behar. Bere ogibidea ezagututa, ja Marinel bezala ekarri behar dugu. Ez que ja pasa zaigu denbora, ez que nahi hau izar eskerrik asko. Zuei. Benetan. Eta animatu da euskarri guztia Marinel izatera. Bueno, nahi duena behintzat animatu da. Oida. Derrigortze gabe. Zure sare sozialak nola dira, jarraitzeko? Izar de la hoz. Izar de la hoz. Izar de la hoz. Jarraitu eta ikusi aber, Marinel izar. Eskerrik asko izar. Zuei. Ander Marinela, ez dakit Marinela dan edo ez, pajarua da. Ander, pajarua. Marinela, txoria, zer da, Ander, lordui. Elizandatik. Ui, hor, dantzak ikusten dugu. Bai, hori da ez, ni Marinela ez, entzun dut izarregaz, Zibizariela, Amazonasen, Polinesian guere, ekuatorean gaude, baina ez ekuatore geografikoan, besten, Elizondoko besten, ekuatorean, eta badakiu zer gustatzen nasko euskaldunoi. Jatea eta dantza egita.
A ber, dantza egitea ez dakite nago seguru, baina hemen bastanen bai mutil dantzak ari dira dantzatzen, eta gu arratsaldean ere kuadrilla baskarian izan gara. Kuadrilla bakoitzak bere baskarian eman du, baina ez uste duzue. Gaztek beraien baskaria prestatzen dute, erosi egiten dute, etxean, bueno, ba hori ikertzera irten gara, ikus ezagun. Eta iruko santioak hemen Elizondon. Bestak hasiak dira eta gaur, kuadrilla baskaria. Ze prestatu du bakoitzak? Joan gaitezen ikustera. Zer zabiz egiten hemen gaur arratsalde honetan? Pues hain bakarrik bazkaldu eta pesketa eta jazta. Zuek usiot kasulan, dekozu zela makarroiak, akutsi? Guginak, Goxo-goxoak. Bale, baina ikusiot, beste mai batzutan, beste gauza batzukin da bezala, zelan doa asuntoa? Pues bakoitzak hartzen du bere janari, egiten du etxean, eta kuadrillak deno batera. Eta norkin doz makarroiak? Nik? Eta gozo egon dire? Bueno, a ver, jaten aldire. Amaitu da dolua, sentimendua. Arratsalde hon. Eta zuen kuadriak ze prestatu dugu? Bueno, torri gara pixket. Bai ez, bakoitzak karri du zerbait. Magra, karri dugu tortillak. Eta tarta bat zenbakiekaz. Bere urteak. Zorionak! Esker mile. Ze bazkaldu dozu zuek gaur? Aman tortilla, patata. Gu paella bazkaldu. Nork egin do paella? Goizalde ostatua. Da zuek ez dozu zukaldatzen. Ze bazkaldu dozu zuek? Denetak. Tortilla, patata, fuet, aceitunak, horbaiten sobrak ere bai. Eta tortillak nork egin dugu? Bere amak. Zuek ez? Guk ez. Ze bazkaldu dozu? Nik ez dut ze bazkaldu, orain txetorri naiz. Sorpresa, etxean bazkaldu dozu? Bai, petxuga pavo bat. Barlekekin. Da zatik ez dozu hemen bazkaldu? Pues lan anulako. Badugu hemen paia pixket. Zuek egindakoa? Gako izan nine, mira. Noiz izan da zukadaria? Ni. Gozo geratu da? Bai. Seguro? Zema paellariaren... Paella Valentzian diala, baina hemen, Bai, Ibrea, atea jodi gute? Guazen, erretzen nahiko bagina bezala. Sua! Zuen parantza? Guazen, ontsa gara, Ui, ama. Erori. Eske... Wow! Hai bitu txakurra! Ei! Bona, Julen, garbi dago, eta zuketanik badakigu, behobian oso ona zehala, korrikan oso ona zehala, txarangan oso ona zehala, zestapuntane oso ona zehala. Zertan ez, da baldera. Oida, eta folian? Folian txarra da, seguru. Jarri hor, gola sartu berdizut. Ni naiz? Bai, portero. Zaina? Bai. Ega, kontuz, Ui, ba. Hemen eskuri gabe pensatzen dut, ezta? Bai, eskuri gabe. Aiba, baitu! Baitu! Ana! Ez baina, baitu! Kansa ikusten, bai. Bueno. Beste aldera? Ez, nik. Enitzuk esartu. Bueno, etzazu ez erreiz, gola sartu izut eta mesedez, hemen gola asko sartu ditu nahi izan da, zua enparantza! Gaurko gure gonbidatua zua zatoz! Ongi etorri! Aio! Hola! Irabazi arte! Hori da, nik Julen itaiotena, irabazi! Oida. Zinu zua? Ondo. Baloia da zure esango dugu, beste gorputz adar bat da zuretzat baloia, ezta? Guztiz. Telebistan ikusten dena, horzuke baloiarekin eta egiten duzuna, benetan ala da edo esan egia? Ez da dena. Lehenengo denboraldian ez da inbeste, bigarrenean bai, ni naiz. Lehenengo denboraldian ez? Ez nekin inbeste eta bigarrenako ja denbora gaikin nun ikasteko. Ni naiz futbolaria. Etzea futbolaria? Sentitzen dut. Orduan kastinekoak nune ondia, ni futbolaria? Zure zai. Ni futbolaria, igual zarregi. Bueno, ikasi duzu pixkat bidean, eta lehen bizikotik bigarrenera horre onda aldaketatxo. Zi ondo. Ja, gai zara, zenbat ukitu emateko, baloiari. Vale, badez bada. Urrengara kontzeko. Bi denboraldi ikusi ditugu dagoeneko. Hirugarrengo bat ere ari dira egiten. Ari dira, bai. Izango da? Izango da. Zu ere izango zara? Hori ja, ezin dut. Ez dakigu. Oso dramatiko bukatzen da. Badakigu nola bukatu zen aurrekoa, beraz, misterio honekin? Misterioarekin. Ba, misterioa barruan. Misterioa, venga, zuen parantza. Arjaki? Pasa, Iker eta honintzaren aldamen. Gainera, Iker, behira.
Iker! Lankideak, kolegak, adiskideak, lagunak dira. Iker da irakutsi izuna, ez da? Oida. Vale. Iker da entrenatzailea. Irabazi arte. Nolakoa da sua? Sua, zesan gutxuenik, bizkorra, oso bizkorra. Bai, beha dantzaria da, aktore izatez gain, abestu zoragarria abesten du. Bai, eta gero bizkorra, nik uste nun grabatzen hasi ginean eta beha urduri xamartzean, hasiraitan, eta lasai, egon geldiko, bai, bietakon bate faiatze bat, gendu bat trukilo txikiak, ez, grabatzen egin gala, egon geldik ez egia hasire hortxe berriz benga, gero ja kontatzen nintzen ja beak manejatzen zula dena. Bai, jazta. Bai, seitun jarri izan. Eta sua, nola da Galartza? Pues pasada bat, ikasiek kriston pila beragandik, eta beti oso gustora kriston parra botatzen ditu, eta beak badakio, Eta grabatzean eta ez grabatzean, begira da batekin ja. Eta bale, inxiluko nahi. Bai, oso ondo lertzera. Telebistan eta zure lehendabiziko esperientzia potentea izan dela bintzat. Bai. Ospearena eta zer modu zara mazuz? Bueno, oan ja hobeto, baina hasieran nahiko gaizkera manun. Bai, ez gara beste munduko ezer, baina ni nahiko lotxatia naiz, hortik kanpos, dantza eta aktore mundua guztia ez zait, baina gero sua bezala lotxatia naiz. Eta ez zait asko gustatzen, oso expuesta gotea. Batean izan zen zerotik, bomba. Zerotik, batean zer gertatu zen, edo zer pasazitza izun? Kaletik jendeak ezagutzea, edo zein tokitan, gaina ni berdin-berdinago, beste batzuk aldatze dute, edo... Baina ninean hori, ala, iguala da, haren, eta jarraitzea, argazkiak denbora guztian, edo oso kontrolatu agotea denbora guztian, zeiten dezun, eta... Baina garen jazta, hobeto. Esateratako asko eskatzen zizkidaten, eta dizkidate, urte betetze... Bideoak, haren da bere pertsonaia ez da, eskatuko zenioke bideo bat, ez nola? Ez, esan bakizu beste persona ere kosta ite zehela gauza egiten. Importa espazzaia zure umiai neon egingo bideo bat. Eta entrenatzaileak zorion dut. Bizera jantzi eta pila bideo indituz bere partez. Banatu lana. Eta pertsonaiak nahi gala, zer da gehien gustatzen zaizuna zure pertsonaiatik? Edo zure antzekoa dana? Baina esan antzekotasun deixente ditut, gero beste gauzatzuk bat ere, baina ez dakit, indarra handia dula, eta... Bizkorra dela? Bai. Galartzak esan du bezala? Nahiko bizkorra da, eta badaki egoten, asko. Eta zertan ez dagoazu? Kontrolatzen, dana lasaion, eta aurrera jarraitzen badakila, ez dala estankatzen hor. Zertan etzara bat ere, haren eren antzekoa? Futbolea. Agian, futbol zena hori kristona daukala eta ezin dela futbol gabe bizi, baina nik hori igual dantzarekin daukat, beste modu batera, baina... Izan daike. A ber, lehen esan deu sorpresa. Hemen galdera sorpresa bat zuretzako, Sua. Bueno, Sua, cariño, bere galderia. A ber, zein dan rodazian gurekin eukidozun momentu ipolitzena. Hori da zure bikotea nahi, hori da. Bai, ez dit ez errezan, garron ez berakin grabatzen. Ez errez. Ez, politena. Zakin, nik uste hoberen pasatzen da zara, jende pila gonden eszenak. Azkenan askotan ditut bakarrik, edo pertsonatekin, baina denak ondenan kriston parra gotatzen ditut. Nik uste... Giro politia sortzen. Bai, azkenan lagunek entzadire oso harreman politaukagu denok, eta... Nik uste estena hola danak bateak gelan genitun, zigor gelan asko. Lehenengo denboraldion eta kriston parra botatzen genitun. Nik uste dut seinale hona izaten dela askotan, zuzendariak eta asarretu iten dira. Baina hona da, zuzendaria asarretzea. Horrek esan nahi duna da, giro hona da hola, beraien artean filina da hola, eta dena aldarte honian dijo, ala, eta bueno, taktika buena. Hemen hori gertatzen zaigu. Bai ez? Regidore askotan asarratzen zaigu. Zergatik gotena? Kasek ez diolako itema parrez egia. Ondo parrez. Aktorea bai telebistan, dantzan ere aritzen zara. Bai. Kai dantza konpainian. Bai, da. Nik esaten dut pixka alderantziz, dantzaria bai, aktore ere. Bale, Osa, ordenean? Bai, dantzaria. Zuen parantza lehena bizi, zer da, aurrena? Dantzaria. Dantzaria. Bai. Gero? Gero aktorea. Gero, gustatzen zaita bestea, eta gauza pilaita. Gero abeslaria. Ez, abeslaria ez. Bale, abestea gustatzen zaizu. Hori da, bai. Baina dantza jarri duzu oso goian. Bai. Txikitatik jakin duzuzuk dantzari izan nahi zenuela edo? Ez, baina, 5 urtetatik iten de dantza, eta denetarekin dut bizitza guztian, eta asko maten didan gauza bada.
eta beharrezkoa daukadana, orduan, hori. Horrikako bideoklipari bai. Hori ere zuek egin zenutelako. Kao, imaginatzen dut, adibidez kukairekin, ez dakit, udan bai gaude? Biran eta hariko zaretela, emanaldiak ematen. Bai, bueno, segun, bakoitzak gero, udaran pixkak gelditu itegea gehiago, eta nik baditut beste lan batzuk, igual aktoretik jotzen gehiago udan, eta urtean zehar bai egiten ditut, emanaldiak, egunero saiatzea juten naiz, eta pixkat break, udan, baina gero urrian bueltatze geha, eta banoa Kanarietara, eta gero 10 egun Japonera goaz. Hola, behitu, low cost, Japonera, low cost. Baina lanera. Bai, lanera. Ah, bale. Baina Japonera. Baina Japonera. Gu, zarautzen. Bueno, beharrekin. Ezaten egunero guzkiateko da. Zarautzen egiten diote Euskal Japonia, Euskal Osaka da zarautzen. Total. Zakit Osakatik, zarauzik edo nondik, baina luz egu zuretzako beste galdera bat, sua, enparatza. Kaixo, sua, zemuz ongi? Ja, 20 urtetxoen? Ongi? Bueno, badakigu dantzari oso fina zala, Euskal dantzak oso ongi kintuzula, garaikidean de bazabiltzala. Jone nahi dut kontatzia, ia Sevillanak iten zumuz mudatzen zan. Ai! Venga, muxa handi bat, aio! Ze pasatzea Sevillanakin? Joi, bale, junginean, apirilan, junginen Maxarietara kukaiekin Kadizea. Eta ni joan nintzen izarrekin izar kukaiko lankidea. Eta junginean biak Sevillara lehenago, eta aprobetxatu genuen pare bat egun Sevillan, eta gero ja Kadizea jun saritara. Eta ingenuen pixka turisteo, eta iritsi ginen, eta zedon hor, bi fila edola, danak, ole! Dantzan, eta esplikatzen nahi zian, eta guau, utze genitun poltsak iskin baten, eta juli ginen horralde batea, desastre. Bide batez, itziar zure lankideari entzun diogu, eta... Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak zua, zorionak beti. Gaur ez, atzo ere ez, eren egun betetzen dituen? 20 urte. 20 urtetxo! Lautaldi berriak. Eta 20 urterekin, zuko 20 urte izan da, nora bideiatuko zenuke gustora? Haukazu, pentsatu duzu? Oporretara, Nik Australia june. Bai, baina hilabete bat, edo hilabete, edo... Bajun! Bai, ja, baina ez dauka demora. Ja, hori regila da. Esatet ere zeit, eta aprobetxatu orain daukaten dana txutea, edo... Demora badakatzu. Aurrera goi. Eta ka 20 urterekin, horrenik ere dauzkazu 20 bakarrik. Ja, erabakita daukazu, ni izango naiz dantzari, aktore, eta gero abestu ere ingo. Bai, bueno, momentu honetan nola naiz, eta gero nik izatet gozea handia daukadala, eta ikasteko ezakit gogoa handia daukat, eta asko betetzen hau. Orduan ezakit, nahiko nuke ere aktoretik pixka gehiago jo, eta pixka nurgilu gehiago hor, baina guztian pixka aurreratu. Izan duzu sekula herri kirolo gozerik? Hori esan bali, ez temos Sevillanak aski, herrikirolak? Igual okerro. Zer pentsatu duzu goizean jaiki eta zergatik ez dut bizkarrean 25 kiloko zaku bat hartu eta atzera da aurrera batzuk egiten hemen saiatu? Ba, nesken erronka dator gaina. Hori da. Nahezu jun, tita baten? Ez esango dugu. Ikusiko dugu. Osondo, Ander eta Rilla, Elizondon? Bai. Atzo marka ingenu. Etorri, gu hemen presuen zain. Badakizue, atzo marka ingenun errenterin, 27 eta 83. Bai. Eta 83. Hemen, giroa berotzen hasi daren kontzertuak deko guzelako. Eta berotu hausenak dire, gure Elizondotarrak, pasemongo dutzegu gure bin eskatoari, Jon eta Ane, aurrera! Jon eta Ane! Aurrera, Jon eta Ane! Beira, jende. Bueno, kirolariak, bat baserri giroan ibiltzen da, Jone, eta sokatiran. Bai, leheno ahaztu interesatia, hemen Amaiur ekipua, sokatiran mundialetan da beti aurrien da bilena, eta hemen txalbuan dago Amaiur, eta bueno, hoi ere aipatzeko moduko kirolaria daude hor, eta bueno, agitako bat hemen daukagu. Han eta zuek aurten mundialan ibizarie Irlandan, bigarren, ia txapeldun, gustora. Arraskonten ibili gara bai, lehenbizko urtea mundialan, baina arraskonten. Bueno, ba, hori da guk behar duguna, giro animoso eta gu sako hartzeko prest. Ba, Jone, hartu zuk postua. Arraskonten. Arraskonten. Hau ba, Elizondo, Hau da,
Arraskontzen dago mundu guztia Elizondon, Bueno, kuadrilla eta kideak danak hemen gugaz batera. Arria kronometroa prest. Hartuta, errekorrean inbila, 27-83. 3, 2, 1, behar esan dagoen, 3, 2, 1, ja! Venga, Jone! Kontuz, mesedez, eske nik beti esatet. Eske duga betorrekoak, prest, no nik beti esatet. Mea, Jone, oso ondo! 10 segundo, venga! Ama, Jone! Blusa dira. Bestetan daudela, Nogales, jaietan daude. Ez que zestuan alkandora gazte. Urtean behin bakarrik ateratzen blusa hori. Utzi ez Jone, 30 segundo, venga! Eta erronka egiten. Oso ondo, Jone! Tú sí que vale. Apa, azkena! Venga! Oso ondo, hau zera, Jone, Dozen kasutan, oso ondo. Arria, 35 segundo. 35 segundo. Algotara begiratzeko bedenpona mundu auto. Oso ondo. Bueno, Ane, orain gure sokatira gilea. Venga, Sokatiratzailea, Ane. Lasai. Arrasamos segundo, esta marca txarra. Agotamos kioko sakua dimetro. Oida. Oino, Ane. Ba, Kontu zean, Berrokoaz probatzen ibila, bai, Iru bi bat eta, venga, Venga, iru, bi, bat, venga! Venga. Azkarra. Bim pam. Azkarratea da, baina. Venga! Ane, bizurra dakat. Baina oso ondo aida, Venga, emetan segundo, venga! Lagundu! Oida! Oso ondo! Ane! Venga! Oso ondo, Ane! Oso ondo! Torri, Ane! Haze ekimen, Ane! Bueno, Arria, ze moduz? Oso ondo, 33 segundo. 33 segundo. Erori zelako, Polito. Gu... Oso ondo. Eroriko espalitz hori da. Bueno, gu bihar bilagonan izango gara. Karmelerekin, Arria jasotzen hori aurria gehiago. Eskerik asko bikote. Agur, Gabon, eskerik asko baino! Izan airoz! Oso ondo. Ez dakit, baina festa hora pasa. Arraskon den mundu guztia. Oso ondo. Zua, irabazi arte, 3. demoraldia. Izango da. Zuari, garenerik izango da? Hori jazten izu. Pixka bat esan. Dramatikoki bukatu da. Oso dramatikoki. Dramatiko. Pinta oso ona ez daka. Ez du. Ez daka pinta oso onik, eta... Pixka bat bai, edo pixka bat ez? Ezin da esan, bale. Galartza, zu? Hori ere! Nik egaldetu nahi izan dut, baina... Oso dramatiko dago da gauza. Nik galartzarena badakit, baina ez dut esango zuen ofizioa. Eman pista bat, honitza. Egongo daktorerik irabazi arteren 3. demoraldian, ez da. Begira, engo dugu igual ikusi. Noiz astea? Eta hor ja argituko ditugu. Otsailan, guazen eta gero. Otsaila, guazen eta gero, irabazi arte. Orden hortan. Eta jakin nahi baldin bezak gure galartza handia. Eta zua, dauden ez, ikusi merka. Zuek ikusi ETV bat, beti, demora guztian. Une oro, alegia. Dagoenean zehatzo momentu baten ez. Bueno, baina hor sartu ziren Portugaleteko munduko dantzak ere. ETV baten beti dago, eskaintza... Nik ikusi dut irabazi arte, nire hilo balearekin. Oso fana da. Eta gero eskatu jozu urte betetzetan bideoa. Hemen esan dugu osperena eta egia da, benetako fanak eta jarraitzaileak dituzuela. Bai. Pasada da. Eta oso eskertua gaude, benetan gutxitan esategu, eta behai esker. Oso lehiala dira, beti ikuste dute. Bai, baina, guau. Pasada da. Txikiak dira, ez? Zemat urte ingutu? Jo, ez zain beste. Ez, Guazenekoak baina pixka gehiago, 14, 13, 8 urteko ere badu, baina gehiago da igual guazenetik engantzatu iralako. Baina, bai, gehien bat 12, 13 inguru. Oso identifikatuta sentituko, ja, ez? Bai, eta joe batzuk. Ni futbolian ibili naiz eta ikusietenetan, bai sentitu naiz momentu askotan identifikauta. Ezin bat, nik futbolia plaztetu zikaratzen abia. Ni arbitretan programantan zenbat ofizio egiten neska honek. Ekarriko bagen Nogales lanbideen atalera, jakingo zte lanbideeri. Dago kion elkarri zetain. Benetan, flipau ingo zenuela. Benetan, zenba gauza indituten. Emategu ezer, baina gauza asko indit. Emango dizkiogu eskerrak suari. Sua eskerrik asko. Irabazi arte, esan dugu guazen eta gero, ja, otsailean.
Hirugarren denboraldia, bukatu zen, kiskun-kaskun, izango da zua gehiagorik. Mila esker eta uda hona pasa. Bazoaz oporretara, inora? Ez, bain lana daukat, urrira arte daukat lana, gero beste proiektua daukat. Hala. Urrengo zanataka la telebistan, eta... Eta esan litek ezin zen? Ez da. Jolin, sua! Ez diat ez, nik esango nuke baina. Ja. Baina hori, gero porretanoa... Galarria. Vale, urrian ja joango zara. Sua, mila esker. Mila eskerrik asko, alarte eskerrik asko. Jokin, baloia oso togatzen zaizu. Bai, esan azken orduko notiziak, albiztia, azken orduko albiztia. Bale, bai, eskerrik asko, oso ondo. Ba, komunikatzeiate, bihar ere, bihar bai, bihar eguzkia aterako dela.